Gure udalerria proba honen geldialdi bezala esleitua izateak agerian jartzen du sektore honetan egiten ari garen lan itzela. Sektore hau zalantzarik gabe estrategikoa gertatzen da gure udalerriarentzat. Izan ere, udal bezala dagokigun kudeaketaren bi helburu nagusi dauzkagu. Ekonomia eta aberastasuna sortzeko potentziala duten esparruak babestea, eta hori gainera egitea pertsonen osasuna, ongizatea, ingurumena, iraunkortasuna eta bizi kalitatea azpimarratuz. Horrela oso emaitza onak izaten hasi gera jarduera desberdinetan, kirol esparruan batez ere, duela gutxi inauguratutako Getxos Jabaren bitartez, eta gure udalerrian lanean urte ugari emateaz gain talentua erakartzen hasia den sektore oso kualifikatu baten bitartez.